hautezkundei begira zabaldu zuen prozesuaren lehen fasea amaitu ondoren, gaur, bertan, bigarren faseari ekingo zaio. Orain arte, burutu diren batzarretan, amaiurrek egindako lana eta beste indar politikoekin konfluentziarako aukerak baloratzeaz gain, hautagaien zerrendak osatzeko izen propasamenak ere jaso ditugu. Gaurtik aurrera, herri herri egingo diren batzarretan, EH Bilduk aurkeztuko dituen hautagaien zerrendak erabakiko dira. Hasieratik nahi izan dugu prozesua zabala, parte hartzailea eta gardena izatea. Alderdien eremua gaindituz eta ealtze bilduren proiektuarekiko hurbiltasuna edo adostasuna sentitzen duen orori parte hartzeko aukera emanez. Prozesuaren hiru ezaugarri horiek izango dira. Azken finan aurrera begira, EH Bildu herri honek behar duen aldaketa politiko eta soziala bultzatzeko, gizartearen zerbitzu egongo den interbentzio politikorako tresna bilatzeko oinarrizko zutabeak. Bigarren fase honetan, urriaren hogeita mar bitarte zabalduko dena, EH Bilduko oinarriak, oinarriak, barkatu, kongresurako eta senaturako zerrendaburuak buruak aukeratuko dituzte. Beraz, batzarretan parte hartuko dutenen esku, geratuko da ehatze bilduren ordezkariak izendatzea. Prozesu parte hartzaile eta garden hau, abian jarrita, zintzoak eta koherenteak izan nahi dugu herritarrei erabakia almen emateko gure irizpidearekin. Eatze EH bilduko onarriek, erabakia kartzeko guneak behar dituztela uste dugu, eta aste hauetan abian jarri dugun ekimena bide horretan ematen dugun lehen urratza da. Hauek dira proposatu diren izenak. Hasiko naiz arabarekin. Arabarako kongresua eta senaturako hautagaiak e, dira Iker Urbina, Jon Joniñaki Leza de la Jera, Lorena López de la Calle eta Rafa Larreina Valderrama. Bizkaian, dugu onintza beita, Leire Pinedo, Maritzu Buzentzi, Irantzu Barela, Asier Gomez eta Jon Inarritu. Gipuzkoan, Alberto Unamunzaga, Ander Rodríguez Lejarza, Loitzuna Etxarola, Maider Carrere, Maite arasua, Marian Beite Larrangoitia, Urko Aiartza, Xavier Mikel Rekondo, eta bukatzeko Nafarroa. Nafarroan dugu Eneko Kompainz, Juan gesoria, Sabino Cuadra, Amaya Izko, eta Garasi Labiano. Hauek dira izanen direnak autagaiak. Orain, gure onarrei dagokie izendatzea zeintzuk izan diren zerrenda buruak. eta prozesuari dagokionez, gogoratu nahi dugu nomirala izango dela. Beraz, izen bakoitzari emandako boskak zenbatuko dira. Eta horrekin batera, eta parekotasuna bermatu aldera, batzarretan gizon bat eta emakume bat boskatu beharko dira. Behin batzarrak bukatuta, urriaren hogeita maikan, agarraldi publikoan iragarriko ditugu prozesuaren emaitzak eta ehatze bilduk Kongreso eta Senaturako aurkeztuko dituen zerrenda buruak. Ehatze bilduk gogoz eta arduraz ekingo dio estatuko hauteskundei. Oso argi dugu egoerak bai Euskal Herrian, bai estatuan, Euskal Gizartearen gehiengo zabal baten aldarrikapen politiko eta sozialei konpromiso eta ekintza zehatzekin erantzungo dien interventzio argia eta, eta irmoa eskatzen duela. Menetako demokraziaren aldarrikapena aldaketa politiko eta sozialaren beharra, inoiz, baino nabarmenagoa da gizartean. Zentzu horretan, ehatze bilduren presentzia funtzeskoa da. Eta izango da. Pakea, demokrazia eta normalizaziorako estenatokiak eraikitzeko eta indartzeko. Ez bakarrik hori, aldarrikatzen dugu aldaketa politiko eta sozialean, herri honen aitortza eta erabakitzeko eskubidearen onarpena bermatu beharko dira.